Arratsalde on Lapurdiko hiriburutik, bagoaz Done Jakue bideetan barna berehala, baina lehenik Euskaraldia hasi dela aldarrikapen honekin hemen Ipar Euskal Herrian. Bernat Etxepare euskaraz ari den Lizeo Bakarreko ikasleek basoa, unibertsitatera sartzeko azterketak euskaraz gainditzeko eskubidea aldarrikatu dute ostegun goizonetan. Lege babesik ez duen mintzairarentzat urratsa berriak nahi lituzkete euskara maizago baliatzeko. Iazki nik uste zerbitzuak orokorki. Erosketa initzazoaz, frantsesez hitz egin behar duzu. Pantailetan Netflix eta olako gauzetan berdin euskaraz itzultzea edo azpitituluak euskaraz sartzea. Gero ikusiz ere gorkatorren hauzia edo euskara berdela ofiziala bilakatu eta hauziak euskaraz pasatu ahal izaiteko igualdean egiten den bezala. Hartzen duzulaik autobusa edo treina, berduzu gidariari frantsesez hitz egin, bazen ustez, bai orokorki zerbitzuetan. Hemen Etxeparen goxoan bizigila euskaraz. Euskaraldia eta Ameka egunez mota guztietako jarduerak, mintza praktika handiak, surf ikastaroak euskaraz, Baionan arte urbanoa euskaraz ezagutzeko parada bisita gidatu batekin, musika edo filmak ere. Nazismoaren, astakeriaren egi martir bat. Gernika erraitea, udarientzako da dena erraitea. Gernika gaindituko dugu. Garaziko eskualdean mundua ibilkida beti Done Jakue bideetan barna. Urtarrilean 261 lagun, jaz baino 120 gehiago, otsailean kasik 400, martxoan 2000 pasa, eta apirilean 9.000 pasatxo, jaz baino pixka bat gutiago alere. Orain gustora, berosapa egin aintzin. Urtean 60.000 beilari erromes pasatzen dira hemendik Donibane Garazitik etapa ederrak egiteko xedearekin, baina abiatu baino lehen ongi prestatu behar dute beren burua eta ohitura dutenek aholku hauek ematen dituzte entzun. Zeurki, bada denetaik, zenbeitzu zina sobera prest, sobera kargatuak, denetaik, motxilaikin eta tripaikin batzutan denetai bada. Donibane Garaziko informazio gune untan milaka laguni xehetasunak ematen dizkiete, kasik 60.000 urtean 120 nazionalitate. Urte osoan 200 laguntzailek lan egiten dute txandaka hemen. Beilari erromes gehienek informazio gune untan hasten dute beren ibilbidea. Gehienak untsa prestatua dira, badakite etapa bortitza izain dela eta kasu iten dute. Zapetak hasteko behar dire, ongi ibiliak izan? Hobena behar da zapeta honak, galtzerdi honak, gero sustu hori ba. Eta gero negertan dut dener podologain etxat handizten. Eta gero zenta anitz gelditzen dira bidean, erotan dinetaikin edo espatiozte zapeta honak edo, sustu zapeta honak gardira. Mari, zuk ze kontseilu eman zinizake, norbaitek nahi badu abiatu? Puxiat behar da entrenatu, behar da puxiat korritu, gio sakuan ez da gauza hondik beharrik. Badira liburiak erten dautzute ze behar den ezagri. Et sobera pizuik hartu, eta zapeta honak. Arropake ez aniz har, atxetan gelditzen dien lekeutan jendek iten alduzte behar garbiketak, eta gauza guti behar hauzu. Eta zakuak albezainarinak, ez du balio, ez da deusen beharrik? Mena horrek zakuak normalki behar du, badugu hemen pentsatzeko hemen. Odean behar da, bonik beti baditut 12-13 kilo, ez gehiago. Ene boatxoak 7 kilo. Zega behar da egon guziz, ibili zakiat horak gira gauza gutikin ite aldela. Bidaia,
Bakotsak bere bidea, baina den-denek atxikimendu beran, Donediakue bideetan, indarra eta poza.